Lehenengo eta behin eskerrak ematea, ona etortzako gonbitea jasotzeagatik, diasporako euskaldunen izenean ez baita beti gertatzen den gauza Euskal Herrian, diasporako euskaldunak kontutan hartzea. Eta hasi aurretik orduren manditzadan diasporaz xifra edo datu solte batzuk, seguruenik zuetariko askorentzat ezagunak izan arre. Bueno, gaur egun munduko 25-26 bat herrialdetan presente dago euskalduntasun antolatua, hau da 26 bat herrialdek dauzkate Euskal Etxe edo elkarteak alegia. Euskal Etxeak berriz 200 gora dira munduan eta hor barne daude alde batetik Eusko Jaurlaritzak onartutako Euskal Etxeak, daude zerrenda horretan, Jaurlaritzaren zerrenda horretan ez dauden Euskal Etxe edo elkarteak, gutxi baino batzuk badira, eta gero Nafarroako gobernuak onartutako Nafar Etxeak. 200tik gora Euskal Etxe horietan, erdia gutxi gora bera Argentinan daude, 45 bat Euskal Elkarte dauzka Estatu Batuak, 10 paseak Uruguaik eta Espainiak, eta horti bera datoz Venezuela, Australia, Kanada, Chile, Espainia eta Frantzia, Europako Londres, Roma berrin eta Euskal Etxe berriago batzuk hor badira, Sangain, Txinan, eta Tokio, Japonien. Nafar Etxeen alorrean gehienak Espainian daude, 12-14 bat dira, eta Nafar Etxe hauetako 4 Euskal Autonomia Erkidegoan daude. Hain zuzen ere, Bilbon, Barakaldon, Gasteizen eta Arrasaten. Eta Espainiako estatutik kanpo 6 dira, gehien bat aktibo daude Nafarrako etxeak 5 Argentinan eta 6.a Txileko Santiagoan. Eta batzuk, esatuarako Buenos Airesko Nafar Etxea, 100 urte asko dituen, eta erabat historia luzea zatuen. Eta gaur egun eta sortu zenean, desberdina dira, garai batean, bai bertakoak euskaldunak zirela, eta egin handi batean, euskaldun konsideratzen zuten euren burua, eta gaur egun beste koordinada batzuetan kokatzen dira, gehien bat ez guztiak. Esan dezagun, Nafarroako gobernuaren zerrendak eta Eusko Jaurlaritzarenak puntu amankomun batzuk badituela eta elkarte gutxi batzuk bi zerrendetan daudela. Esaterako, Valentziako Laura bat Euskal Etxea izen horrekin batera, hau da, Laura bat Euskal Etxea izen horrekin batera Zentro Basko Navarro de Valentzia izena erabiltzen duena, segunetan oiz, eta berdin-berdin Murtziakoaren kasuan, normalean bere buruari esaten dio Euskal Etxea de Murtzia, eta bere izen ofiziala da, pixkatek egiteko gauzak, eta da Euskal Etxea Zentro Kultural Basko Navarro de Murtzia. Batzuetan erabiltzen du bakarrik Euskal Etxea, eta Nafarroako gobernuko subentzioak eskuratzeko erabiltzen du bestea. Munduan, Nafarretako asko Estatu Batuetan adibidez, hau da, jende Nafarra Estatu Batuetan adibidez, normaltasunez izan dira Euskal Etxeetako bazkide eta Euskal Etxe sortzaile, eta badira gehien bat Nafarrez osatutako Euskal Etxeak. Baina ez da aztu behar, kanpora atera diren euskaldunetako askok, Espainiar eta Frantses elkartetako kide, eta batzuetan oso kide aktibo izan direla, elkarte Frantses eta Espainiar horiek askotan bi herrialde horietako gobernuen sostengo ekonomikoa eta abantailak izan dituztelarik. Esaterako, San Franciscon oso ezaguna da, gobernu frantsesak, bertako eskola frantsesean, kitorik, doan, urririk, orduan, jendeak eta euskaldunak ere baliatu izan dituzte aukera horiek. Eta aldiz horren kontra, Euskal Etxeen kasuan, euskaldunak sortu dituzte, Argentinan esaten dutena erabiltzeko apulmon. Hau da, ez dute ezer izan atzetik, ez dute erakunderik izan atzetik, ez dute sostengurik izan atzetik, eta orduan euskaldunak antolatu dira, eta lehen hemen aipatuan, herri ekimenaren parte izan dira, eta hola eraiki izan dira. Bakoitzak, sortzaile edo Euskal Etxekide horretako bakoitzak, lana eta dirua ipiniz, eta bere helburua, eta bere ekarpena eginez, belaunaldi berriei, norberak aurrekoen gandik jasotako euskalduntasuna eta ohituretako batzuk pasatzea. Euskaldunak irauteko eta euskaldunak segitzeko nahi eta apustu sendoa sortarazi ditu Euskal Etxeak. Askotan Estatu Batuetan esatu baterako, atzean inungo planteamendu edo zerikusi politikorik gabe eta planteamendu politiko argiekin beste kasu askotan, Venezuelan eta Argentinako hainbat Euskal Etxeak kasu. Gogoratu beharra dago, lehenengo Euskal Etxea sortarazu zituen arrazoi eta faktoretan oroar Euskal Nortasuna eta ohitura defenditu eta sostengatzea zegoela Euskal Herrian zein diasporan.
kasu bakasu eta bai Montevideoko 1876ko Laura bat Euskal Etxe Zaharraren kasuan eta bereziki 1877an Buenos Aires fundatu zen eta gaur egun existitzen duen Laura baten kasuan bertako estatututan lotura horiek eta pixkat foruen galera hori onartu egiten baita eta foruak eta euskal ohiturak eta euskalduntasuna mantentzea helburutzat aitortzen baita. Foruen galerari eta beraz euskal politikako eta Europako Euskal Herriari lotutako gertaerak eta horiei diasporatik erantzun eta sostengu emanaiak eman zien beraz bizia diasporan euskaldun iraunaia eta Euskal Herriko euskaldunei eta euren lege eta ohiture lagundu naia izan zela fundazio hori bultzatzaile eta eragile nagusi. Diasporako euskaldunak Euskal Herriko anaiarrebak lagundu naian eta beraz konexio handi batean sortu dituzte Euskal Etxe horiek. Datu emate edo sarrera honekin amaitzeko esan dezadan datu modua datu modu gisa ere, Euskal Etxe bakarra dagoela munduan Zentro Basko Frantzes dituraduna, honek ere 100 urtetik gora ditu, ia 118 urte dituen zuzen, eta Buenos Airesen dago, Buenos Airesko Zentro Navarro bezala, 1885an sortuak zabaitira bi Euskal Etxe hauek, eta gaur egun, nahiz eta izen ofiziala Zentro Basko Frantzes duen, gehien bat, Iparraldeko Euskal Etxea deitzen diote, batez ere bertako gazteak. Arezien esaten nuen, eskerrak ematea dagokia dela, honea etortzeko gonbitea jasotzeagatik diasporako euskaldunen izenean ez baita beti gertatzen den gauza Euskal Herrian diasporako euskaldunak kondutan hartzea. Askotan, diaspora, hainbat jenderen ahotan erabiltzen den hitza da, baina oraindik ere Euskal Herrian edukiari buruz eta bertako jendeen historiari buruz, zer sentitzen duen, nun dauden, zer diren, ezagutza oraindik ere oso txikia da, nahiz eta azken urte hauetan aurrerapen batzuk egin diren. Nire ustez gainera, hainbat gizarte aldaketa eta zinezko eta funtsezko aldaketa gertatzen ari diren momentu garaikidean, diasporako euskaldunen sarea ez da berritzen ari, ez da etorkizun emankorra izateak eskatzen dituen moldak eta egokitzeak gertatzen ari, eta horrek bai orain arteko diaspora antolatuko egituretako buruzagien zein euskal botere publikoei zadokokia hau da, Euskal Etxeei eta hemengo botere publikoei zadokokiei bermatzea eta laguntzea diasporan errealitate den zerbaiti eta da hainbat jende zadagoela gure kultur eta gure sentimendu eta gure historiaren koordenadetan eta aurrera egin nahi dutela eta beharko lukete gure aldetik eta hemengo euskaldunen aldetik konplizitate bat eta pixkat elkar lan bat askoz ere sendoagoa orain egiten dena baino. Gaurko gaia herritartasuna eta naziotasuna izanik, diasporako euskaldunen kasuan segurenik lehenengo gauza hor daudela. Euskaldunak hor daudela, sentimentu bat badutela, historia bat badutela, eta historia eta sentimentu eta horre guztiak baduela gurekin zer ikusi handia, hau da, amankomunean eta ezer esan gabe lehen hemen aipatu daba, hizkuntza bera, hau da, eta kasu askotan ere konpromiso bera zatagoela hor, eta horrek askotan ez duela behar bezalako komunikazioa. Diasporako euskaldunak euskal errealitateko zaparte dira, ala, sentitzen dira, euskarari eta euskal historiari eta sentimentuei eta euskal herriari berari dagokien errealitatea da, euskal herriko euskaldunekin erro beretsuak partekatzen dituzte, bertan jaiotakoak, edo euskal herrian jaiotakoak zabezala jatorri eta euskal herrentziaren oinordeko sentitzen dira, eta euren apustua da aurrera egitea horrekin. Diasporako euskaldunak, euskal herrikoak bezala anitzak dira. Gaurko hitzaldi honetan, euskaldun esaterakoan, hitzaren esan nahi zabalena adierazteko ari naiz erabiltzen euskaldun hitza, lehen beste batzuek egin dute ere hola, eta hor bildu ditut euskaldunak, euskaradunak, eta ez euskaradunak, euskal herritarrak, edo haien ondorengoak. Diasporaren kasuan, euretako kopurua pal bat baino ez da gaur egun euskaraz mintzatzen, nahiz eta historikoki euskarak izan duen garrantzi oso handia, eta ekarpen ikaragarri importanteak egin zaizkio euskarari
euskal kazetaritzari, euskal literaturari diasporatik. Bai, hemendik ara, ba, gehien bat Ameriketara, ba, joandako euskalunen zapartetik, eta baita ere bertan jaiotako euskalunen partetik. Ze hori beste kontua da, esan edot, ba, oraindik ere jende batzuek, aipatzen delarik diaspora, ba, pentsatu dute orainik ere ba, emigranten esan munduan, eta emigranten esan mundua gaur egun ba, oso txikia da, orduan gehien bat dira, bigarren, hirugarren, laugarren, bosgarren, benadodeko euskaldunak, euskaldun sentitze direnak. Itz bat kopuruari buruz, ze normalean olakoetan, ba, bueno, askotan ateratzen den ba, zera da, zera galdera da, diaspora bai, baina zenba jenderi buruz ari gara. Zan beharra dago, ematen diren xifrak diferenteak direla oso elkarren gandik, batzuei bere ala pilatzen zezkie milioiak diasporako euskaldunen mundua aipatzerakoan, eta egia da euskal jatorriunak eta euskal deitura daunak milioika zenbatzen dira munduan, eta soilik Argentinan euskal herrian bertan baino euskaldun askoz gehiago leudekela irizpide honen arabera. Eta bueno, hori ba, bueno, ikus molde bada, hori hola esatea, baina zerk egiten gaitu eta zerk bilakatzen gaitu euskaldun. Aipatuko dugu gero, denbora beren badugu hori, baina zifra milioi dun horien horiei kontrapisua eginez, Eusko Jaurlaritzak munduan erregistratuta dituen euskaletxe guztietako bazkide kopurua eman dezakegu. Alde batetik aipatzen dira milioika horiek, eta gero alde batetik euskaletxeko mundu osoko euskaletxeko kide dira 20.000-tik behera jende. Beraz horrek esan nahi du, bueno, ba, onenean diaspora zagilena ez dagoela euskal etxetan, dagoela hortik, eta, bueno. Jakin jarren gainean, bueno, egia esan, bueno, egungo diaspora adibidetzat eta gero eta gehiago hala dena New Yorkeko euskal etxeko buruzagi baten kasua ipini nahi dut, igual zuetariko batzuk ezagutuko duzuena, euskalduna Euskal Herrikoa New Yorken bizi da duela 20 urtetik gora eta bertan ezkondu eta familia sortu zuen japoniar batekin. Semealabek ingelesa daukate hizkuntza nagusi, baina aitarekin japoniera mintzu dute, amarekin euskara eta euskal etxeko kide eta dantzari dira. Eta aranon topatzen dituzun dantzari jantzita aurpegi asiatiko zetundunak euskal dantzak egiten edota euskarazko ba, testuak irakurtzen New Yorken, batzuetan. Estatu batu harrak dira zapaperez, bezetik euskaldun dira, ala zertitzen direlako eta euskaradun zertirelako, eta gero eta gehiago, bueno, ba, hori da diasporako errealitatea. Hau da, Euskal Herrian ere, askotan, ba, euskaldun izatea, segontan nola ikusten den, ba, bueno, autua da eta argi eta garbi diasporan euskaldun izatea, autua da eta familia batean, ba, batzuk autu hori egiten dute eta beste batzuk ez. Bueno, hor, bueno, diasporan ba, jendea ba, pasatu egiten da eta batez ere ba, bueno, ba, bigarren jenerala belaunaldiko eta hortik aurrerakoek askotan ba, galetzen diote euren buruari zer naiz ni, euskalduna naiz, baina ez naiz Euskal Herrikoa bezalakoa, zer da beraz euskalduna izatea, eta batzuetan ere hor badaude ba, ba, kontra zera batzuk, hau da, ba, gehien bat Euskal Herritik diasporara jendea hurbiltzen zatenean eta saiatzen denean euskaldunei, diasporako euskaldunei esaten nola izan behar den euskalduna eta bakoitzak, bueno, Euskal Herrian horri buruzko errez eta asko daude eta maisu asko ere eta ba, diasporan, bueno, beste ba, Euskal Herrian ba, bertan ere zerako, ba, ez dakit, ba, Donostiako euskaldun bat, eta Ibarroko bat, eta Enkarterrietako bat, eta Sibiruko Ezkiulako bat, edo igualak ez diran, eta tabakoitza bere euskalduntasuna modu, bere moduan be, ba, bizi duen bezala, ba, estatuetan, edo zer diasporan ere, han beren ezaguarrien arabera, beren historiaren arabera, bizi dituzte horiek. Ezta? Eta bertan, ba, bueno, naiz eta askotan, eta estatu batuak aipatzen ari nahi zorein, ba, esatu erako, ba, hemengo jendeak askotan, ba, folklorikoak dira, eta beti dantzatzen ari dira, eta beti musat ez dakitzen, bueno, ba, estatu batuetan, bueno, esan beharra dago, bueno, ba, gustatu edo ez, edo ados egon ala ez, baina, bueno, ba, esaterako dantzarena euskalduntasuna transmititzeko ba, bidea dela eta euskal eta bueno eta
ba, dantzari zehat diren horiek, ba, askotan, dantzatik abiatu, eta gero urrazi berriak eman dituztela, eta gehiago involukatzen direla Euskal Etxetan, eta zaindu egiten dutela, eta etortzen direla Euskal Herrira, batzuk Euskal Hondua egiten dira, eta bar. Egia zen, bueno, modu bakarra aldako euskaldun izateko edo sentitzeko, ba, euskalde, bueno, ba, argi dago ezetz, eta diasporan eta diasporako leku desberdinetan, bueno, ba, beraien moduak zaituzte. Azken urteotan, ezker abertzale, bueno, a ber, azken urteotan, mugimendu, bueno, beti egonda politika leku batzuetan za presente, za diasporan. Ez hainbeste, ba, esaterako, ba, estatu batuetan, esaterako, mende baldean oso euskal, bueno, urruti dago hemendik eta bar, eta hor ez da, eta kontutan izanik ere, bertako euskalduna, ba, gehien bat, nafartarren, eta basen nafartarren ondorengoak izan direla, hemengo moldeak eraman ituzteara, eta euskaldun bai, baina politikarekin ez dute lotura berezik izan. Eta han horre ematen da, eta esate horako, ba, bueno, adibideak zabadaude azken egun hauetan ere, ba, bueno, hain dela bi hiru aste edo alako zerbait, ba, bueno, atea guk ere euskalkultura.comen atera genuen ez berria, bueno, galetu ziotela, bueno, egin zutela artikulu bat, edo egin zutela artikulu bat zehari buruz, hau da, esatu batetako kongresuan zeintzuk ziren autetxi hispanoak. Eta horien artean galetu zioten Jon Garamendiri. Jon Garamendi, euskalduna da, ez du euskalduna egiten, bere aitatxi, bere aitite zen legiti inguru horretakoa, berak euskalduntzat zauka bere burua, ez da bere zeki abertzalea, baina bai, bueno, ba, berak bere burua ez du hispanotzat za definitzen, baizik eta, bueno, bask za moduan. Orduan, alde batetik, ba, bueno, ba, estatu batuetan gertatu izan da, eta gertatzen da jendeak bask moduan definitu egiten duela, osea, bere burua, eta, baina horri ez diote konotazio politiko berezirik ematen. Bueno, amaitzeko, ez dakit, ba, bueno, azken urteotan, udalbiltzak esaterako, ba, bueno, ba, bidaiak egin izan ditu, ba, kasu honetan gehiago izan da, Argentinara eta inguru hartara, eta orduan esaterako, bueno, ba, enaren proposamenak, bueno, ba, egia esan, izan du, diasporako euskaldunen artean, edo zenbait eta hainbat euskaldunen artean, arrapostu ona, eta, bueno, jende anapolita bildu zaio horri, ba, jende asko euren euskaltasunaren egarriak zabadaude, hau da, adierazi nahi dute euskaldunak izate direla, eta askotan, ba, bueno, ba, bai, euskalduna naiz, baina, eta orduan, bueno, agiri bat hartzeak, eta, ba, bueno, haientzat, ba, izan da, gauza, ba, kasu batzuetan, benetan unkigarria, eta, bueno, ba, haientzat, zera, esan nahi, ba, oso berezia eta oso intimoa izan duena. Askotan ere, hau da, ba, Ameriketako Euskal Herrian edo Euskal Herrietan edo Euskal Komunitate hauetan zabizi eta sekula Euskal Herrian edo hemengo Euskal Herrian izanak ez diren ba jendeen aldetik.